Kaixo, gu futbol taldea gara, taldeak prestatu ditugu. Liderketak eta arduak ikasi ditugu. Eskaera horria bete dugu. Ordenagailuekin ibili gara. Iragarkia egin dugu. Lekua aurkitu dugu. Maisua aurkitu dugu. Eta orain iragarkia jarriko dizuegu.
ya hemos terminado y vamos a repartir unos papeles para valorar nuestros trabajos. Horretarako bideo batzuk egin ditugu. Eta ordenagailuak erabili ditugu. Udaletxera joan gara eskaera hori bat hartzera. Eta eskaera hori da hurrengo urterako irakasle bat izateko eta toki bat musika egiteko. Eta biderketak eta ordua ikasi dugu. Eta bukatzeko papel batzuk banatuko dizuegu. Y ahora para finalizar vamos a repartir unos papeles para